Aupa, aupa danoi. Bueno, hementxe, Azkaiter pelos. 2001ko balantzeketa ez noia itxea. Hiru lau kontzertu emon dugu Azkaiter pelos moduan, eta suspendidu beste hainbat, osea que, bueno. Baina bai neukan gogoa komentatzeko. Bai, gure sormen plastiko jarraitzen zabizteno, gero gure musika jarraitzen zabizteno, gero, bueno, sare sozialetan zabaltzen egazen eta sortzen gabizen edukia jarraitzen zabiztenoi, pare gauza nahi notzuen esan. Bueno, lehenik eta behin, YouTubeko kanal honek, isa 25.000 ikustaldi dauzka, da horrek, benetan asko posten dozku. Eta beste alde batetik, hemendik oinarte gure musika, gure abestixak eta bueno, bersinuak baitza, eta bueno, gitarrekin sortzen dugun melodia eta akorde horrek zabaltzen, gure abesti horrek zabaltzen gabizen nian. Eta baitza, sorkuntza plastikoa, bai, azkena Inktober Challenge, adibidez, ikasliekin segulako emaitza onak emoten dozkun erronka digitala eta bueno, gure marraskixak eta ilustrazioak zabaltzeko erronka horrez gain, bueno, jarraitzaileok konturatuko zineten skatepark batzuk probatzen gabizela, bai, Getaixakoa, polideportiboan daunan, Getaiko polideportiboan, bai, Bergako Lainon edo Eibarko Ipar Riders, Ipar Skateboard Indoor, hori berrixa, negurako zondo dauna, bai, probatzen ibilia, eta hemen jarri ditugu bideoak, eta hor ikusgai dare, orduan besteik barik. Bat emate interesantia pentsatzen baldin majako hemendik zabaltzen dugun materiala, izena ematia bertan, suskribidu erori, eta horbe 2021an isa 200 suskriptodera heltzen gabiz, orduan eskerrak emotia da noi, eta hola jarrai deixan katai honek. Eskerrik asko, agur.